Oso ondo garazi, hartu lagu ez dugu eta kantatuko. Bueno, behatzi gara nahi, estropizunaren geizta. Bueno, bertxo hauek ez dira atzo indakuak. Baina bat emo bizkate kurtsua hasien ero kontuatu ginen, baina bertxo eskolanetak ebitzenak. Bertxo sorta batzuk faltaziela, na bertxo eskolan da umekin da bizkate kantatzeko. Eta bueno, ba, kapela eta harkatza hartu eta hasi gintzen, ba, umentzako edo gaztetxoantzako bertxo batzuk egin nahien eta hau etxe gatea ziren. Ni uste gume gulertzen maio ez zurek egulertu bitu zure noski. Doinu ba, eskiat berri xamarra da, izena gauiko entzuk entziklopedienko eskorra du. Ea, gustatzea izan. Aztu hitzeit esatea, gaia edo izenburu du sinieskeriak. Ez, askotan Facebooken azaltzea izkigu, si no compartes esta foto, si compartes esta foto, vas a ser millonario durante toda tu vida. Eskribiame! Ez? Hola du gozak eta Facebooken azaltzen da eta txikitatik ez, ba izaten dira zorte ona eta zorte txarra emazten dutela uste gauzak eta bero, horietako batzuri bertsoa jarrita. Sinieskeriak. Sarri joaten ginen umetan parkera lau bostoko irusta bilatze aldera baina zarantza dauka eta hau da galdera lau bostoko irusta irusta ote da labai irusta ote da. Estimada y catúa, para ir.
artista un txaman, zorte txarretik ies ibiltzen bazara, ezazula azpitik pasa eskidara. Azkeneko bertso sortara dagoeneko iritsi gira. Eta gaurko gaua izteko gogore utziko dugu, baina igual honi, ea ze kontatzen dugu.